Indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko egunaren kari hainbat hitzordu izan dira asteburuan, tartean berritasun gisa Baionako biktimologia unitatean sorturiko IES joko bat. Arratsalde ikusentzuleok eta Biarritzen orain arte entzungabeko etaren eta baita Galen biktimen lekukotasunak entzun ditugu. Iparraldean lehendabizikoz Fundación Fernando Buesak antolatutako hitzorduan. Bestalde Gabon giroan jada sartuko gara, urtez urte jende gehiago biltzen duen hitzordua da hemen Baionan Gabonetako argien lasatzea, prefeturak baina debekatu egin ditu zuten arriskuagatik. Herriko etxeak salbuespena eskatuko du beste behin, herritarrentzat onuragarria dela uste baitu, baina bizilagun eta hiriko elkarte guztiak ez daude ados, eta festen ereduaren inguruko polemika bizi dago Lapurdiko hiriburuan. Asteragoaz. Indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko egunaren kari jardunaldi berezia antolatu dute Baionako merkataritza ganberan. Emakumeen aurkako bortizkeriei aurre egiten laguntzeko elkarteak batuta, baliabideak azaldu eta ekintzak proposatuz. Zer egiten alden, nor deitzen alden, nor dira hemengo zerbitzuak laguntzen aluten emazte horiek. Emakume eta mutikoen artean ahemanak, nola izaiten aldiren, hori gazteekin, aurrekin bereziki, eta badira beste gauza batzuk proposatuak direnak, adibidez Krav Maga bada, gehiago helduentzat hori, jakiteko pixkat nola erreakzionatu karrikan zerbait gertatzen dena. Bada ere, IES joko hori jende desberdinak sensibilizatzeko, manera ludiko batekin. Tartean lehendabizikoz antolatu duten IES joko hau, indarkeria matxistaren gaiaren inguruan. Baionako biktimologia zerbitzuko emagin batekin batera sortu du Mirenek besteak beste, eta azaroaren 25 azarago urte osoan zehar antolatzeko asmoa dute. Ospitaletik kanpo proposatuko dugu hori, zinez berria da, gaur lehen aldikotz erabiltzen dugu. Beraz, proiektua da joaitea liseoetan, behar kolegioetan ere, ikasketeseetan hori egiteko. Gazteekin gaia lantzearen beharra azpimarratu dute elkarte guztiek eta Baionako ospitaleko biktimologia zerbitzuan ere, geroz eta gazte eta nerabe gehiago hartatzen dituzte. Urte osoan aipatu behar da gai hori, biziki importantea da, badira zinez zenbakiak igotzen dira, olako gauzetan, olatu bortetzkerietan. Beraz, bai urte osoan landu behar da gai hori, biziki importantea da, eta jende desberdinekin. Gazteekin, nire ustez biziki importantea da, gauzak aldatzen dira, ahemanak aldatzen dira, eta aipatu behar da haiekin. Hain justu duela 4 urte sortu zen Baionako ospitaleko biktimologia zerbitzua, lehen urtean 350 emakume hartatu zituzten, bigarrenean 700 eta orain 1000 baino gehiago. Eta karriketan ere ozen salatu dute emakumeen aurkako bortizkeriei aurre egiteko politika publikoen eskasia. Eta gogoratu dute, Macron presidente denetik 850 emakume erailak izan direla. Aurten 121 emakume Frantziar estatuan euren bikotekide edo bikotekide hoiek erailda. Urain arte iparraldean entzungabeko ahotsak izan dira Biarritzen. Etaren eta Galen biktimenak hain zuzen euren lekukotasuna eman eta biktimen ahotsa entzunarazteko xedez. Fernando Buesa Fundazioak gogoan eta covidek antolatuta terrorismoaren biktimen ahotsa eta memoriaren eraikuntza izenburupean 4 lekukotasun izan dira besteak beste, euren senideen erailketak kontatzeaz gain, gizartearen presioa, inposatutako isiltasuna eta deshumanizazioa aipatu dituzte. Etakoek hildakoen senideen ahotsa hemen entzutea garrantzitsua da, zergatik, seguruenik asko eta asko egongo direlako hemen Miarritz eta Ipar Euskal Herrian, konstiente ez direnak nola lurralde honek etakoak babestu zituen Espainiako hainbat eta hainbat bazterretan personak hiltzen zituzten bitartean. No olvidar tampoco que aquí hubo un santuario que tenía ETA en los años
años 70 y lo viví. Ezin da antzi eta Ipar Euskal Herrian sustengua izan zuela esan du kazetariak. Existía. Y sin este santuario, ETA igual no hubiese durado tanto tiempo. Ez da galek hemen eraildakoak. Ha habido el GAL y no ha habido ninguna movilización ni ayuda de la administración. Eta Frantziak ez die inoiz lagundu erabat antzita daude. Se les ha olvidado completamente. Hain justu, Begonik Kaplanen aita hil zuen galek eta bere lekukotasuna eman du lehendabiziko horrelako foro batean bere herrian. Bere hiltaren hilketa akats bat izan zela onartu zuten, nahastuta hil zutela, baina inoiz errekonozimendurik izan ez dutela nabarmendu du Malkoak begietan. Garrantzitsua izan da iparraldean egotea antolatzaileen hitzetan, oro har biktimei tokirik eskaintzen etzaiela salatuz eta Frantzian etaren amaiera ikuspegi desorekatu batetik kontatu izan dela salatuz, bake artisau hitzari ere erreferentzia eginez. El tema de los artesanos de la paz, yo les respeto un montón, pero errespetatzen ditut, baina guk bakea eraikitzen saiatu urteak daramatzagu. La paz desde hace varias décadas, pues bienvenidos diré, pero ya estamos algunos en ese terreno, ¿no? Etak ez zuen jipoitu ez frantziar erakunderik, ez frantziar enpresarik, ez frantziar politikorik, ez frantziar epailerik, kazetaririk, enpresaririk, hori Espainian egiten zuten. Orduan, hemen dagoen ikuspuntua, hemen dagoen kezkarik eza, nabarmena da, eta bizigaren garaian zilegia izango da pixka bat Espainiarentzako eta askorentzako mingarria izan zen esperientzia ona ekartzea. Antzuraren aurka memoria aldarrikatuz, horrelako topaketak etorkizuna eraikitzeko ezinbestekoak direla nabarmendu dute. Michel Oronoz, apaiz, idazle eta euskaltzaleari omenaldi egin diote asteburuan Belokeko abadian. Bere aldeko erzketak modu pribatuan egin ziren, baina orain bere lagun eta ezagunek omenaldi publikoa egin nahi izan diote. Mila 1935 sortu zen Baigorrin, eta 98 urtetan joan den irailean zendu zen Oronoz. Besteak beste, Euskal Konfederazioko lehendakari ohia izateagatik ezaguna. Ekitaldian, Oronozek berak idatziriko testuak irakurri dituzte, adiskideek lekukotasunak ere eman dituzte, bertsoak erantzun dira Lakaren ahotsean, eta kantuak ere bai, Peio Hospital eta Lagun Alai koruarekin. Azken agur ederra, Michel Oronoz, baigorriarrarentzat. Baionako eskuargien irudi hau azkeneko zerrepika daiteke aurten, abenduaren 9 eta 16 antolatu diren argien laxatzekin, izan ere, suteen arriskua dela eta prefetak iragarri du ezingo dela gehiago antolatu. Iaz ere dekretu bat atera zuten debekatzeko, baina herrikoetxeak derogazio bat eskatu zuen eta prefetak onartu. Horregatik, hurrengo urtean ere, beste salbuespen bat eskatuko dutela iragarri dute jada. Azken urtea ez, guku heldu den urtean ere berriz galdatuko dugu baimena hori egiteko. Ikusirik jendeak eskertzen duela eta lilura hori behar dugula gaurko ingurune aktualitatearen ingurunean, gizartean gertatzen denarekin, guk mantendu nahi dugu hori eta heldu den urtean ere aurten bezala salbuespen bat galdetuko dugu. Tokiko komertzioarentzat onuragarria dela dio herrikoetxeak, Baionan jipiko ostalarien elkarteak baina, argitxorik gabe ere Baionan Gabon garaian jendetza batzen dela dio, eta inguru giroaren aldeko taldeek ere ez dute begionez ikusten eragiten duten poluzioa. Pentsatzen dugu jente sobea badela, kartieleko jenteak ez dugu jabo ikusten, Laste de Lanterne, 80.000 beno jabo jente Baiona txikian ez da autobatal parkatzen, komertzioak ez dire lanian ari, jente sobea badat jatetxean, tabernetan, kaleetan, denetan. Eztabaida gainera aurten indar handiago hartu du, besten ereduen inguruko hausnarketa bete-betean, baitako Baiona, Uztaileko bestak,
Xingar azoka eta Gabonetan ere jende gehiegi etortzen dela diote askok. Nik ez du nigarrik egiten lase delanter ez bali bada habo. Igan urtean sobera izan da, ez gunin ahal kontrolatzen ere, jente sobera, eta kartieleko jenteak ez dugu habo ikusten. Eta egia da, arrakasta badela, eta hegoaldeko jendea unitz etortzen da. Eta arrakasta horren erakusgarri, Iruñako udaletxeak erabaki du, aurten ere eta gurekin adostuta eta gurekin landuta, linterna horien egitea ere Iruñan. Argitu gabetako beraz, aurtengoa azkena izango ote den Lapurdiko hiriburuan hala ere argi dago, aurten inoiz baino jende gehiago izanen dela. Eta ikusentzuleok irudi eder hauekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte!